Haupa, Larraitz artetzenaz eta nik emongo dotaz Galdakaon Aiko taldean dantza eskolak. Aurtengo ikasturtean, astelenetan izango dire, oinarrizko taldea 6etan eta dantzagunekoa 7:30. Urri osoan zehar proba egiteko aukera egongo da. Beraz, gonbidatzen zaituet, lasai etorri ordu batean zein bestean, zuen burua ikusi eta erabaki non zauzien gustoren. Lokalera helduteko modua da, hortxe da udaletxea, eta udaletxetik hartu behar da Bizkai kalea. Orduan egin behar da, Bizkai kaletik aurrera, justo Muguru kaleaga heldu baino apurtxoa lentxo. Horre ikusten da, Ambachbirger eraikina, oso eraikin altu bada, eta horra heldu behar dugu. Hemen badau zebra bide bat, orduan, zebra bidea gurutzatu, eta hor dago zan eskilaretatik igon. Hemen ikusiko dugu, kanpoan hau ipinten da bala, eta hemendik hortxe dauz lehioak, eta hemendik tinberea jo, eta barrure. Dantzan egin, dantzan ikasi, batez be ondo pasau, eta gure artean esaten dugun moduen, gure dantzaterapia partikularra egin lagun artean. Hau da gure txokotxue, astelenetan hemen elkartuten gara, elkarregaz dantzan egiteko, gure artean tarte polit eta on bat pasetako, eta animetan zaituet ona etorri, eta guztion artean dantza partekatu eta gure posabe partekateko aukera hau eukitzeko. Animo eta laster arte, agur!